Gaur egun gazteentzat mugikorra dena da. TikTok erabiltzat. Eta hor sartzen naiz, eta derpente pasazeit ordu bat, eta naiz eta enteatu egin. Mugikorrak ez dira jostari bat. Ez dira denbora pasa bat, ez dira. Ja gauza oso potente bat, ez? Nik ustet nera bezaroa pixkat errexagoa izango zala, sare soziala gabe, eta mugikorra gabe igual de bai. Nik adibidez bai izango nuke guan ere bizien momentu jakin baten, entre comillas, zeure balorie zure laiketan oinarritu izten dela. Orduan imaginatu, ze zurrunbilo handia dagoen mugikorraren atzean eta ze zurrunbilo ekarri duen beraien bizitzetan. Nire egunerokotasunen mobila uste dana dala, ointxe bertan, esnatzen nahi zen lehenengo gauza egiten da mobila bidatu. Ez dakit igual ikusteko aber, zozen gertatuan, norbaitek eatziten, bintzat dana kontrolatuta pixkate ukitzeko, ze denboa guztere ukitzen dira gainean. Eoztertako, hasta komuna guteko beti mobilak igutenez. Bueno, ni bezat horitan on parte dala, Azkenin, eske joe, ja, ni bintzet, igual ohitura txarra esate dela, baina, ni bintzet, ohera juten nahi zenin aldebenin lagatzet kargatzen, eta esnatzen nahi zenin hortxe egotea. Azkenin, ni esnatzen nahi zenin lehenko gauza mobi hartzet, ni baikan ohitura bai ez dut kendu, baina nik ez gauen ez dut mobi aukitzen nire gelan. Nik salan uzten dut, ze bestela gauen baitare esnatzen banaiz lehenko gauza ingotena mobi hartu, bidatu. Garazita zuri zen bat urtekin hori eman zizuen nire lehenengo telefonoa zen iadiaz, eman ziaten, uste dugatzen izela LH6-tik udara hortan DBH batea pasan itzanen, hor nire lehen guzinagoa zen ez oparitu zitela eukin una lehenko de estos que se hacen así. Bluetooth-aki musika pasatzen nire nire izpakin nola, eta zuri noiz eman zituen. Jo, hanik dake rekuerdo orduntxe izen zala nire lehenko mobile. Alare nire lehenko mobile, ez da taktilioietako bat izen zan, ordu misketa berratu izen zan. Baina bai ikustetela ordundik mobile ibiltzen una, o oin ibiltzetena, o oin gaur egungo gaztiek ibiltze bera edade hortan oso erabilera diferenti dela. Leheno zan, lagunekin noiz gerako geha, amai hotzeiteko etxea o bileto herriko altzea, eta poko mas, baina oin askoz diferentioa. Eta zuk? Nik behan duzio ukinu mobila. Nik usteet debatxe bat bukatzeako udara hortan ukinun, 12 urte o lauko nitun, eta eukinun ze eskursio bat egun behar nintzen, eta amak esan zen, mobila emango izut. Eta gero aitaren ama azkenen beti lagunekin gatzeko egola ama mobila erabiltzen un, gatzeko. Eta azkenen ja, amak esatu benga, ja, zure laguna mobila daka ez, zuk baita. Baina honik ari astean zearen nun ukitzen mobila, bakarrik aste brutan. Guain momentun igual, enun ulertzen, baina guain eskertzet. Esan genezake mugikorrak guztiz konfiguratzen duela gaur egun gazte, baina bai gizartearen egunerokoa, ez? Eta askotan handitugun jokabideak edo dinamikak sortu dezaketela gero gure bizitzan eragin nabarmen bat. Adibidez, ondoezaren gestioan edo osasun mentala dela eta hainbeste informazio edo interakzio sozial edo hainbeste estimulu hain modu potentean jasotzeak sortu dezake errealitatearekiko desatxikimendu bat, distantzia bat, gizartearekiko interes falta bat, despolitizazio bat ere. Mugikorrek eta bertan ez, dagoen errealitate virtual guzti horrek, eragin bereziki nabaria du adingabeen artean. Helduen artean baita ere, guztio pairatzen ditugu ondorioak, baina are latzagoak dira adingabeen artean, eta jakin behar dugu gure garunek, txiki-txikitatik behar dutela beste garun batekin kontaktua izan, garatu ahal izateko. Baina nolabait, nera bezarora iristerakoan, gure garunek, hormonen laguntzarekin noski, ulertzen edo pentsatzen dute erreferentziazko garun hori nahiko ulertzen dutela, aski ezagutu dutela, eta behar dituztela bestelako estimuluak, ezagutzak, esperientziak izan bere garapen guzti hori aurrera eraman ahal izateko. Horrela ulertzen dugu,
nola nerabezaroan modu natural eta orokor baten aldentzen garen apur bat kakotxen artean familia testu inguru hortatik, eta bestelako aktoreek garrantzi handiago hartzen duten gure balore, autoestimu eta identitate eraikira horretan. Baina gaur egun, aktore berri bat dugu plazan. Eta da errealitate virtual hori. Bertatik jasotzen duten guztia eta ikusi eta bizitzen duten guztia, ari da neurri handi baten baldintzatzen beraien autoestimu, identitate eta balore eraikiera hori. Nik nire egunerokotasunen sare sozialakola gehien bat erabiltzeitut Instagrama, TikToka eta WhatsAppa. Egia da gehien bat WhatsAppa jendakin komunikatzeko eta harremantzeko. Instagrama ez eta inbeste erabiltzen, baino baita erabiltzen. Eta gero ja aspertzen naizenen edo entretenitu nahi dut edo kotilloa ozeozten nahi dut pizteko TikToka erabiltzen. Eta hor sartzen naiz eta derpente pasazait ordu bat eta naiz enteratu egin. Ez dakit zuek zein sare sozialak erabiltzeitu zuen gehien bat. Egunerokotasunen WhatsAppa beti, azkenen kontaktu neoteko jendeakin da, harremanetan neoteko. Hoi bai, baino nik usteet ez zetela hainbeste erabiltzen TikToka bezala. Porque ya, mezklaukat entre TikTok eta Netflix eta HBO. Porque ya denbora asko pasatzetela gustatu ite zait, etxeko gauzakiten nahonen hola fondon zehozen zute, orduan beti serie, pelikula bat hola. Eske denbora pia pasatzen zait igual, bideoak ikusten, desatea, ostra, ordu bat pasatzen zait. Ez que hortako da preparauta. Bai, atzeko zinun, berez dala, ez da iniz bukatzen orduan. Hori da, beti da, oso ze konsumitzeko. Ez da Beti da, iteizuna. hori da. Eta zeu moztezune artea. Baina, klaro, zeu moztezune arte igual le pasaz eskitzu ordu erdi, ordu bete, o igual 3 ordu. Eta ez da konturau. Beno, mobilen erabilera fenomeno erdi berria izanik, oraindik asko dugu jakiteko luzerako eraginen inguruan, ez? Bai osasun mentalean, bai fisikoan, bai ongizatean, bai gizartean antolamenduan, ez? Oraindik asko dugu ikusteko zentzu hortan. Bai, orain txertan badakigu mugikorek badutela paper oso nagusia kontrol sozialean adibidez, badutela paper oso nagusia sozializazio prozesuan, ez? Eta genero rolen berezketan, eta sexua bizitzeko moduan, auzi politikoak bizitzeko eta adierazteko moduan, ez? Mugikorrek gazteei, heldu bezalaxe ez, 11 aukera desberdin eskaintzen dizkie. Adibidez, izan daiteke maitasuna aurkitzeko bide bat, gure emozioekin jokatu ez dakigunean anestesiatzeko modurik azkarrena, gure fisikoa aldatzeko nahi hori lortzea, baina neraben artean batez ere ez ustiatzen dena da onarpen sozialaren bilaketa hori, ez? Galdetzen badiogu gure buruei, sare sozialetan zer dago? Argazkiak eta bideoak, ezta? Eta zer gertatzen da errealitate horren aurrean? Zeharka, ematen diogula gure fisikoari eta horren bitartez erakusten dugun errealitateari izugarrizko garrantzia pertsonok ditugun bestelako nolakotasunekin alderatu. Eta ondorioz, hasi gara sare sozial hauetan bizi ez dugun errealitate bat erakusten, izan filtro estetikoen erabileraren bidez, bizitza zoriontsuak izango genituzken bezalaxe jarduten, eta abar, ez? Horrek, zeharka, mezu oso garbi bat uzten du nerabearen subkontzientean, eta ondorengoa da. Ea ni ote naizen, horrelako bizitza zoriontsua ez duen pertsona bakarra. Eta askotan, horri jarraitzen dio ondorengoak, ze ari naiz gaizki egiten. Baina gaur egun, onarpen sozial hori dago oso lotuta jarraitzaile like eta iruzkin kopurutara. Erakutzia eta neurtua momentu oro pertsona guztiei. Izugarrizko estres emozionala gainera elikatu beharrekoa. Plano digital hori badago nolabaiteko sari eta errefortzu konstantez beteta gazteak bereziki sentikorra dira errefortzu eta zigorretara, emozio positibo eta negatiboetara baita ere, ez? Eta sareak dira errefortzu eta zigor nabarmen daukaten lana bezak. Orduan, zenbat begiradaren presentzia besteena dago gaur egun nerabe baten bizitzan balentzan, bazure gurasoak, zure kuadrillatxoa edo lagun taldetxo bat, klasekideak, auzokideak agian edo, ez? Horrelako zerbait baino orain, zenbat begirada sare sozialetan
guri begira zer garen, zer egiten garen, nola ari garen. Jo, eta nik adibidez leheno, bai nakela ohitura gehiago igual publikazioak eta hola igotzeko, eta nire ustez leheno bai gehiago, oina igual reels eta hola gehiago jutea kontenidu baino. Leheno gehiago zan, hori publikazioak igotzie, eta nik adibidez bai izango nuke igual nire bizien momentu jakin baten, entre comillas, zeure balorie, zeure laiketan oinarritu izten dela, o estema komentaiotan, osea, like gehiago jaso izen badituzu, pertsona importantio zehala bezala, o balidu zehala, oina adibidez nik bai esango nuke nik nire partetik behintzet ja horri ez diotela garrantzik ematen da, osea, iotzetena nik nahatelako iotzetela, eta ez zemalai jasotzi dutelako o ez ditelako jasotzen. Egia da, leheno, post asko igual gehiago iotzen ditula, eta igual historiak iotzitu gehiago, eta igual, en mejores amigos hola iotzet, pues en plan, bakitelako hor, dala como más intimo, eta da, más igual tonteri bat hilo beha, eta igual gertatu zaitena ez, eta zait igual publikoki hola super zabaliken ingo baino berdin zait gaur egun zenek ikusten zenek ez, da zenek ematen like, osea gaur egun netzako itonteri bada, netzako nire bizitzan, esan idet, zutzako ora? Nik garazik esan duna, igual lehen bai guatzen naiz, igual bai nekala ilotzen dut, aber zenbat jendek ematen dion likes, zenbat jendek komentatzen du, eta jugatzen bada borratu iten dut. Nik borratu iten ditun, argazik. Baina zan joku bat ze leheno igual nahi nun izan baloratua sare sozialetan, eta baloratua sentitzen banitzen hor, nik izaten, bale, orduan igual ondo atatzen naiz, igual guapa ikuste jate, igual ez dakiz zer, eta orduan ondo sentiarazte ziat, ez de onartua sentitzen izan, eta ni nola nintzen onartzen, besteko onartzea ondo sentiarazte zian. Hola. Soy la más feliz del mundo. Nola liteke, zerbait doainik eskinita, enpresa hauek gaur egun dauden enpresa aberatxenen artean egotea. Inorgestu sentimo bat ordaindu, WhatsApp edo TikTok erabiltzatik ez da. Beraz, azkenean galdera da nola ari garen ordaintzena. Eta galdera horrei heltzeko, ez? Plazaratu beharko genuke oso ezaguna den ezapide bat. Eta da, produktu ordaintzen ez duzun unetik, zu bihurtzen zarela produktu. Eta horrek ondoriak ditu. Zenbat eta denbora gehiago eman mugikorraren aurrean, areta informazio gehiago eskuratzen dute pertsona horren inguruan, eta ondorioz manipulazio edo eragin ahalmen handiagoa lortzen dute, eta hori da zuzen gero salduko dena. Orduan nik bilatzen un como adelgazar más rápido, como no sé qué, te sale todo, eta zuk itezu, ahora te haces o sea, lo más loco que te puedes imaginar, initezu. Porque si te dicen, adelgazas en una semana, de repente adelgazas una semana, hau iten bainitezu, esatu dute, aste bat, bainingot. Baina igual da, zerbait ez jan bostegunetan, ez dakitz. Baina nik bai hoi, toksikoa bezala izan zen harremana momentu hortan. Gero igual baitare, ondo intzian ze baitare bideo honak atatzitza izkiten jendea espikatzen behaien egoera eta orduan empatizatu ite zenun eta ulertua sentiarazte zizun. Baina harremana oso asuntxoa como talen unuki momentu hortan. Eta gero azkenen nik ilotzen una epaitu izaten bazan, okerrago arazte ziaten. Zan ziklo bat etzala ona. Azkenen zu jan nahikoa dakazu eta horrek gehitu ite izu arazoa. Norbanakoa pantailaren aurrean mantentzeko hainbat teknika erabiltzen dira. Bi multzotan banatu ezkeo, izango litzateke teknika teknologikoak eta gero teknika psikologikoak edo psikologian oinarria dutenak, ez da? Batik bat. Kontsumitzaileen 70% kontsumitzen du berak berez bilatu ez duen zerbait. Logika algoritmikoak erakusten duena. Horrek ekartzen duena neurri handi baten erabiltzaileak ez du lan nahi duena ikusten, baizik eta logika algoritmiko honek berbideratutako edukia. Eta hortik jaiotzen da nola lortu duten horren onak izaten bideoa komendatzen. Eta nola lortu dute, ez? Horrelako gidaritza. Bi teknika psikologiko oso garrantzitsu jarri derako martxan. Zeintzu dira, balde batetik logika algoritmikoaren erradikalizazioa eta bestetik burbuila efektua edo teknikoki echo chamber bezala definitua izan dena. Ozen ikustera ez, logika algoritmikoaren erradikalizazioa zertan datzan. Demagun, nik hegazkinak lehorreratzen ikustea dudara guztuko. Beraz, adibidez, YouTubek irakutuko xit horrelako bideoak. Baina horretan, jarduten badut, urrengo pausu baten iradokiko dizkit, lehorreratze ikusgarriak edo arriskutsuak. Eta horretan jarduten badut, azkenean zer gomendatuko dizkit, istripuak. Gauza negatibo erradikalei modu naturalean
arreta gehiago eskaintzen diogu. Eta logika algoritmiko honek oso ondo daki hori, eta hori ustiatuko du. Pasan nun ere biziko fase bat, azkenin bate ondo etzaibela egiten sare sozialak, neuk baita haiekiko egiten nun erabileri etzala bate egokia. Azkenien, nik ibiltzen diton nire buru konparatzeko, azaltze ziten kontenidu baita, etan gehienako menizitena momentu hortan. Orduan ere erabaki zentzen ja prozesu terapeutikuna hasi nitzenien denbora baten sare sozialak desinstalazioa, kendu nitu mobiletik. Eta aldetik oso ondo sentitzen nintzen, baina bestaldetik sentitzen nintzen pertsona raro bat izango ditzen bezala eta bitxo raro bat ezela, porque azkenin lagunen ajutea zinen da, ez zinen festiarik enteratzen. Gero ja pixka rekuperatzen hasi nintzenin ikusteko zer hortzezat ondo, berriz instalain ditun da, zer hortzezat ondo, zerrekete ditu ondo. Hau, honi segitzen jutziko jot, honi segitzen hasiko naiz, honi kontenidu gustatzezatu, honena etza gustatzen. Eta adibidez nik haian ez momentu batea, hori, niretzat oso importantea da sare sozialetan leku seguru bat bilatzea. Eta ondorengo ezaugarria edo teknika psikologikoa baita ere. Da ekotxanberra edo burbuila efektua. Gure aurreiritzekin bat datozen edukiei, ideiei, arreta gehiago eskaintzeko joera dugu. Adibidez, ezkertiarra balima naiz, ezkertiar ideiak bultzatzen dituzten bideoak edo edukiak kontsumituko ditut lehenago eskubikoarekin alderatuta. Eta horrela, sartuko nau segun eta ze kontsumo, baina 3 astetan gutxi bera, nire ideien burbuila baten baitan. Jasoko dudan 90% inguru, izango da, nire aurreiritzekin bat datozen ideiak, baina kontuz, ze hori ematen den bitartean ematen ari da logika algoritmikoaren erradikalizazioa. Alegia, dijo apurka, eta apurka, aratago. Eta aratago. Laburbilduta, sartzen nau nire ideien burbuila radikal batean. Egian aldatu ala, nindukan, nire harremana mugikorrakin, leheno neukana eta bengoa. Leheno denboa guztien neukandekin, ikastolan da hola beti maien, da mezu bat iriste zizitenen setxun behitzen un, da erantzuteko, este nuken ez, setxun erantzun barret. Da gaur egun ja ez, haineiz pixkat despegatzen, harreman toxikoi pixkat kentzen haineiz, baino pixkanaka. Ia da gaur egun, igual, hemendikan bihortuta igual guain idazte balin bat, hemendikan bihortuta erantzute balin bat, markit ez dara zer gertatzen, o inkluso urrengo gunen, zte bain ikasiet pixkat diferentziatzean, ez, nik noiz beharteten erantzutea, eta beste pertsonak bai, ez. Gero behiratuko, tateatzako, no, laxe. Nei baita, ez dakit ze momentutan kriston aldaketa aukinun mobiakin harremana. Lehen honitzen, lehengoa erantzuzea zitzuna WhatsAppa, ez dakit zer, baina iritzizan puntu bat esan nula, eske nik agobia dute mobiak, eta esaten, bakit ezin dutela utzi ez dakit zen bat egun, baina batzutan beharra sentitzen nun de, eske ez den nahi ikusi mobila. Egia da ere mugikor bat daukatenean, edo dozein dispositiboa daukatenean, helduon ardura da. Ematea, nola kudeatu, eta batez ere nola lagundu. Nola izan bide lagun horretan, ez? Bizikleta bat ematen diegunean ez ditu galdapan bera usten. Baina mobilarekin askotan ondo tekleatzen dute, ez? Bueno, taktilak izaten dira, baina kontrolatzen duten ez asko, azkenago, kontrolatzen dute pila, ni baina askoz gehi dakite. Jai, aparatuaz bai, bizitzaz oraindik ez. Mugikor hauek ekarri dutena da, guretzako deserosoa dien momentu guzti horietan, mugikor horren edo pantaila baten bitartez, errezago egiten zaigu. Errezago da, bikote bat aurrez aurre ustea baino, mugikorretikan, WhatsAppetikan esatea, ja ez dut zurekin jarraitu nahi. Taldekide bat edo gure lagun taldekoa dena, gure kuadriatikan botatzean, erresagoa da, WhatsAppetikan egitea, aurrez aurre, ez, egin baino. Eta da tresna oso potentea, askotan ere, beraien harreman akortikan nolabait markatzen dira, eta askotan ere ohartze gehalako bazterketak eta ere asko WhatsApp bidez edo sare sozialen bidez ere asko bideratzea jala. Mugikorraren afera honetan hitz egin behar dugu nola ez, ziber jazarpenaren inguruan, ez? Jazarpen mota oso ohiko bat eta lazgarria. Jazarpen bat online munduan ematen dena noski, adin parekoen artean eta errepikakorra. Askotan broma bezala katalogatzen egiten dituzte. Eta ez dira konstiente zenbateainoko mina eragin dezaketen beste pertsonangan,
Eta inkluso ere, eragiteuen horiek ere, eta depresio horregatikan ere, askotan batzuk konstiente diala, egiten dituzten jokabideak ez diala egokiak, eta mingarria diala bestiantzako, baino taldean onartuak izateagatikan egiten dituzte. Desberdintasun handiak ditu bullyingarekin alderatuta. Lehenengoa, ez da eskola esparruan amaitzen, pertsona joaten den tokira jarraitzen dio jazarpen honek. Bigarrena, jende askoz ere gehiago da jakitun jazarpen honetaz, eta beraz, asko zailtzen du ez, bertatik ihes egitea. Eta azkenik, ez da gure txikia etxera etortzen begia ubelduta duela, alegia sarean gertatzen da eta identifikazio zailtasun hori handiagotzen da. Dena laburbilduta, jazarpen mota honen ondorio lazgarrienetako bat da luzatu egiten dela denboran, mingarriagoa dela eta bertatik deskonektatzea zaildu egiten dela. Momentu honetan bizigean ez da guain behar detela, atzo behar non. Hori da, eta etortzen dana aprobetxa behar detela bestela, nik sentsazio hori bak, eta azkenin, plan dan eta gehitu berdezu, dana egin berdet, dana erantzun berdet, hilotako izegitun eman berdiot, hilotako ikusin berdet. Igual ez da ni berdetena momentu honetan. Eta hori kanpotik ulertzen ikuste eta oso zaila da, bai. Baina horren ikuste behira presio handi bat badagoela ingurukiko. Porque azkenin, guk gure lanketa hori indeu, eta ja gure harremana aldain da mobilekiko eta hori zarez osoelekiko. Baina azkenin nola gure inguruk ez du nin, eta igual ez din konstiente begin egori igual baita aztein dan, nahi honai ez gaude ohituta beti, mensaje bidatzezio zituen erantzun berdiazu. Hau inberdeu, besti inberdeu, dana segitun, azkenin baita ikusin berda beste pertsonia. Igual, zertako daun, oze momentutan daun, eta igual beste pertsoniek, segitun ez dizu erantzungo. Igual erantzungo izu 3 orduta, igual 3 egunin ez dizu erantzungo, eta ez da ze pasatzen. Mugikorra eta hauen sare sozial eta bestelako plataforma guztien inguruan sakonki ikertu da. Eta gaur egun baditugu ebidentzia oso sendoak esaten dutenak, ez direla produktu egokiak nerabezaro osasuntsu bat izateko. Agian adierazgarriena izango litzateke, enpresa hauek onartua dutela beraien produktuen eragina erabiltzailearengan. Alegia hitz egiten ari naiz Facebook Files informe internoaz. Bertan, Metak onartzen zuen bere produktuen eragina erabiltzailearengan, batez ere adingabeen artean eta bere osasun mentalean. Eta bertan irakurgai ditugu ondorengo datuak. Estatu Batuetako nerabeen 6%ak eta Erresuma Batuen nerabeen 13%ak pentsamendu suizidekin atxikiten zuten pentsamendu horiek Instagramen erabilerari. 32%ari Instagramen erabilerak bere gorputzen inguruko autokontzeptu okerragoa garatzen laguntzen zioten. Eta azkenik 17%ari elikadurarekin harreman ez osasuntsuago bat izaten laguntzen zuen Instagramen erabilerak. Eta hau ez da ikerketa akademiko edo epidemiologiko baten ondorio izan, baizik eta enpresa berak onartzen zuen informe baten ondorio izan da, ez da. Murgilduta gauden egoera honetatik ateratzeko funtsezkoa denen parte hartzea. Alegia, nerabeak, adingabeak, familiak, eskolak, instituzioak eta industria. Guztiok bat egin behar dugu honetan, eta guztiok elkarrekin 5 pilare garrantzitsu eraiki. Lehenengo pilarea izango litzateke adina atzeratzea. Bigarrengo pilarea izango litzateke heziketa holistiko bat. Jakin behar dute zer dagoen pantailaren atzean, pantailaren aurrean jarri aurretik. Hirugarrengo zutabea izango litzateke eredu izan eta bide lagun, ezin diogu gure txikiei gu egiteko gai ez garen hori egite askatu. Laugarrena izango litzateke aplikazio seguruagoak eskatu industria hauei, bai ez da dena libre, ezin da gure txikien osasunarekin negozioa egin. Eta azkenik guzti honei marko juridiko bat eman behar diogu, legislazio koherente baten beharrean gaude. Guzti hau irmoki eraiki ezkero, nik uste dute mugikorrarekin harreman osasuntsu bat izatea posible dela eta gure txikien, gazteen ongizate maila aski igoko dela.